Otzaiaren 18an hasiko ditu Bermeoko udalak Andramarikaleko orube utza berreskuratu eta atontzeko lanak. Lan hauetarako 20.000 euroko inbertsioa egingo du Bermeoko udalak eta lanak bi astetan amaituta egotea espero dute. Helburua portua eta talaren arteko zubilana egiten duen Andramari kalea eta bertako orubeari beharbesteko garrantzia ematea da. Lorategia txukundu eta edertuko da, nagusie gimnasia eta ariketak egiteko toki izango dute eta useindun landareak ere jarriko dira. Alde zarra bizi berritzeko planaren barne kokatu behar da ekimen hau. Irune Ormaetxea, Urigintza zinegotzia eta Santi Murua Berualako zuzendaria. Bide horretatik ikusi genuen emaitza onak emoten dauzela, eta gero parte hartze ezberdinak okin dugu herritarrakaz, eta aldezarra bizibertzeko helburu hartun da, parte hartze bat egin gendun da, hande urten zauen, bazelan portue eta talie lotu bidu zen, eta hor ardatz nagusize Andramarikalie zan. Andramarikalie oso politxo dau, lehen gualdien, fatxada, koloretsu eta oso politxo dau, behor bebai, badako hori arazue, kableatue, eta beste orube bat ikusten gendune Berualan onduen dauen hori parketsue oso itxure eskazien dauela. Orduen ez bakarrik horretarako, beste orube bat bebai dakusenak aldezarrien rekuperateko eskatu gendun proiektu bat eitzie, alternatiba ezberdinekaz, eta lehenengo proiektu eskutartien hartu egune plangintza horretatik, aukera ezberdinetatik, bada orube hau, o jardin hori, eraldatutie. Aldakete bat emoti horreri. Bat ez be, herritarrak erabili alizateko, eta lortu, ikusi gendun, helburu bi aldo guzela lortu proiektu honegaz. Eta da, alde batetik, edertutie bera lamerie, eta bestetik, berton bizidien pertsonak, eta batez be, pertsona nagusizeri, beste aukera bat emoti hor, disfruteteko gune horregaz. Etorduen, dakagun proiektuek horrek helburu bizek lotuten dauz. Gure asmue da hor, eta ja, astelenien hasiko die biharrien, da parke bat eitzie, parke bat egongo dana arbolak, lora eta ezberdinek useine okingo dauena, orduen useine, soinue, ze itxaroten dugu, hori, zoritzuek eta urrera tuti eta apurtzu bet, ilgune lazeiz eda, honino, plus bet emon horreri lekuri. De inkluso daztamena, ze auker ideaube bai imitzeko fruta, oza, besteiz, erazazango dien, marrubizek edo morak edo zer, bai, zozer apurtzu bet, plus bet emoti horreri, gaur egun, bai, lorategi betana, bai, ez dagoena oso ondo, diseineta edo, eta beste alde batetik pentsatu dugu bai, persona adineko asko dauzelez aldezarrien, elemento batzuk imitzie, eurek, gimnasia edo kirola purbet egiteko, horregaz bai, horrek gure helburutariko bat dalako bai, eta estrategikoe, herritar osasuntzueko egitzie, ez da? Eta pentsatzen dugu, ez da labakarri kirola itzie, kiroldegi zen, baizik eta kalien bai aldalegin, hori kaliadezko lekuk egin, eta horrek elementuk emini, herritarrak gimnasia apur bat egin alizateko, bezue mobidu, iztarra mobidu, dor elementu batzuk iningo die, bizikletak edo eskue mobiteko beste, dakizunez, beste toki batzutan dakuzen elementu ezberdinek. Hori da gaur aurkeztuko dugun proiektue, bagabiz esan duten moduen plangintza horretan barruen, beste orube batzutan, ja horren orubien zabiekaz, harremanetan horrek erubiek batez be gabiz oso abantzata narditarzon kalien beste erube baten esku hartzeko, eta holan gitzinaka gitzikitzike transformaten aldezarra etzen erakargarriz daue herritarrak etortekona pasitan disfruteten eta bertoko auzokiek edo berton aldezarran bizitzen dien herritarrak gune erosu hauek okitzeko eta jesarteko lekuek eta disfruteteko lekuek bebai. Honek aldezarrak aspaldi diseineta dauz, beste erabateko bizimodua izaten zan ordukue, eta egize da, ez dakune espazizo libre asko eta egokizet izena egoteko, disfruteteko, eta hori da gure helburu orain.
jardin honetan, hori leko bat egin, agradabli, egoteko, kirolapur beteitzeko, eta, ba, bueno, uste dugu, ba, exito bat izango dela, eta herritarrak, ba, pozik egongo dila emaitzegaz. Hau ez dala inbestinio puntual bat baizik eta hau dator ba Irunek konta dagoen moduan aspalditik landutako estrategi bat 2012tik Eusko Jaurlaritzarekin batera landu zan edertze planaren ondorioz atea zirenan bat ekintza eta proposamen herria edertzeko gero alde zarrean oinarrituta hartu gendun bertako biztanleka zein gendun parte hartze prozesu bat eta hortik ateraz ziren hainbat idei, hainbat proposamen bietako bat zan portua eta tala lotzeko ibilbidea ba hor hori hobetzeko eta hortik egin gendune lehenengo ekintza izan zen talako etxeako orubea egin zen bebai talako parkean murala, balearen balen murala beko portalaren orubeak ere berreskuratu ziren, desjabetu ziren hor proiektua laizten martxan jarriko da eta orain augunea publikoa izan da pentsa gendun ba zen lotura hori ondo finkatzeko eta bermatzeko faltasan inbertsioa. Horan, astelenean hasiko dira berriro lanean, eta horrek usten da bi hiru asteko epea lanak burutzeko eta maitzeko.